Zaintza da ikastolak eskaintzen du zerbitzu bat, ze, badakigu gurasoak askotan lanean joan behar duela eta ikastola ordutikan, aurretikan, kanpotik eskaintzean zerbitzu bada, nun saiatzean momentu goxo bat iten umekin, ze etxetikan datoz, jaiki berri, eta hori, saiatzean lasai, goxo, eta ere bai gurasokin elkarrizketa txiki bat, hemos pasado un gaua, hemos juntzan bezperako guna, ose jakiteko... Edo enkargu bat eman berbali mazaio bere tutoriai, kuk emate jau, ite deu alako transizio momentutxo bat. Batzuk marraztu teue, margotu, beste karteta jolastu, beste puzzlek, eraikuntzak, bai. Edo elkarrekin nion goxo, bezon. Azkenen ikastolan barruan, indeula alako komunitate txiki bat, non elkartzeian umeak edade ezberdinetako eta asko lantzeue zaintza lana, helduagok zaintzeue asko ume txikiri eta hori ikasiteue. Oso polita. Gainea hori ikastoletikan kanpoare gero nabarmentzea. Zaintzan zein ibiltzeian eta zein ez. Eta guraso askok esategoe, bai, lehenko junginan kanpo futbolea, eta danak, etorri zian ume pila bat kaso egiten, eta behaiek harritu eta gure umia, 2 urteko umiek. Bai, baiteia harreman oso politak iteia, bai, oso politak. Ni jangela zerbitzuari buruz hitz egingo dizuet. Gu pentsatu izan dugu beti jangela ez dela izan behar, o ez dula izan behar hobeto esan da, hezkuntz proiektutik kanpo don zerbitzu bat. LH, bi jangela daude, bai, HH-koentzat eta LH-koentzat. Eta aurten berrikuntza bezala sartu dugu hezkuntz proiektu hortan sinisten dugulako arduraduna guretako bat izatea, klaustrokide bat izatea. Eta gure hezkuntz proiektuan pertsona eredua behin eta berriz lantzen dugun einen jangelan ere bai. Noski dala euskalduna, kooperatiboa erabat, ze beraien artean talde katze desberdinetan daude eta rolak banatzen dituzte. Bai ikasle, bai auzolaneko langilek eta baita jangelako arduradunak elkarrekin egiten dugu hemen atzean ikusten dezuten reskaterin hau, bale? Eta da, zobarratzen zaigun janaria, ikasleak parte aktiboa dira janari hori etiketatzen, auzolaneko langilek taperretan biltzen, eta gero danan artean ateratzen da hau. Helburua da, hurrengo eguneako utzagotea, berriro bete ingo dugulako soberan dagoen janariarekin.